Beraz, aurrekontu irekiak aurkezten ditugu gaur, partaitzerako ate berri bat irekiz. Aurrekontuetan eta urrengo aurrekontuetan ere, nola ez, asmo eta planak aurkeztuko ditugu. Gipuzkoako Foru Aldundiaren zeintzuk diren egitasmo nagusiak, zeintzuk diren inbertsio importanteenak, eta horregatik da hain garrantzitsua gardentasuna eta partaidetza ariketa bultzatzea. Berme osoa izango duen partaidetza prozesu bat eskaintzera goaz. Buelta asko mandigu, azterketa ugari egon da, nola izan behar duen, zer nolako metodologia jarri behar dugun abian, eta azkenean ustez asmatu degula. Berme osoa izango duen partaidetza prozesu bat eskaintzera goazelako. Eta herritarak izango direla gainera lehentasunak markatzen dituztenak. Eta nahi dugu gainera aurrekontuak irekiak, herritarrei galdetzeko momentua orain delako. Eta iritzi guztiak jasotzeko epea urriaren 14ean amaituko da, eta ondoren memoria bat egingo da.